zure iruditu zait, inoz ez naz fijatu edo inoz ez dut entzun olakorik bai hori peluka saltzen dutena bai ikusi dut, baina gero hortik urrunago doazen hilapaindegiak egia esateko ez doaz ezagutzen zelan bururatu zitzaizun hori egitea. Bueno, dauela 10 urte egon nintzen Londresen bizitzen, eta ikusten eban olako hilapandegia, eta etorri nintzenean dauela 4 urte, pentsatu nahuen bez Bilbon, gustatzen zait bizitzea Bilbon, eta proiektu hau aurrera egitea. Zuk ikusi zenuen ideia kanpo? Egon nintzen hilapandegia olako bat, baina ez zegoen tratamendua. Zaukaten pelukak eta pañuelo eta dana, baina falta da tratamendua, eta parte hori egoteko pertsona tratamendua eta hori kimioterapiarekin deko gorputza eta burua super txarto eta egoteko pizka bat hobeto eta... Egia da, ni zabaldu nuenean nire lehenengo tailer denda, zabaldu nagoen usan solon dela nire herria, ni hor bizinaz eta sentitzen nuen horkoa naizenez hor zabaldu behar nuela eta holan egin nuen. Zabaldu nuen denda oso txiki bat eta egia da, ni zabaldu nuenean neuzkan 24 urte. Orduan egia da oso gaztea, igual olako gauzak egiteko, eta apurtxo bat ikasten dena. Zelan, bai bankuko tramiteak, gai burokratikoak, lokala ondo jartzen, makinaria, presioak nola jarri, egia da, batean zabaldu zitzaidan mundu bat, pila bat gauzekin, igual ez nituela inoiz planteatu. Eta, ez da erraza, igual zentsu horretan, pertsona bakar bat, zuri berdina gertatuko zitzaizun. Berdina. Hori, guztiari aurre egitea, prozesu guztian zehar, bai bankoan, zein asesorian, zein, uste dut, leku guztietan, topatu nezela emakumeekin beti. Orduan, nire ustez izan da, oso erosoa prozesua, ez dakit emakumeen artean, batzutan, sentitzen gara igual, babestuagoa edo errezago egiten ditugula gauzak. Niri gustatu zait pilo bat prozesua, gero oindala urte bat aldatu nintzen beste denda batera, orain daukaten da handi bat, ja nire estiloarekin, gauzak nire gustura jarrita, eta egia esateko nik disfrutatu dut pila bat prozesuaz. Urte guztietan zehar disfrutatu dut pilo bat sortzaile moduan olako proiektu bat izateaz. Ez dakitzuk Pentsatzen berdin. Bai, nik lehenengoz hasi nintzen Bilbo ekintzan, eta bertan esan zidaten pizka bat zelan jarri prezioak eta hori, pentsatu neban prezioa eta hori ez nekien nola jarri, eta gero asesoria eta dena bankuak eta superkomplikatua. Eta gero da negatik da langileak, oin. Problema deko dana da, bizka bat langileak eta hori, baina... gestionatzeko, azkenean... Laugara eta gestionatzea eta gero deko gauza gehiago, baina bankoak eta papeleak gehiago. Ja, hori da. Ondo, baina ala ere posik, ez? Oso posik nahi, ez nuke aldatuko ez ebez. Ez da. Hasieratik konpratuta oin hobeto nau. Ze igual hasieran, hasten zara deskonfiantzarekin, ez dakiz zalantza asko, baina gero... Ez dakiz onola, Hori da, jaz, sentitu behar duzu konfiantza, gu heldu gara onartino azkenean, ez da, orduan gu konfiatu behar dugu, gu pentsatzen dugunaz eta aurrera jarraitu. Eta dala gure proiektu. Hori da.